Bikotonen azkenengoa etorriko da, Fandangon 28,1 puntu aukin ondoren, harina. Harina, epa! Hori, eman eurre, epa! Hori, eman eurre, epa! Aire, eman eurre, epa! Aire, altza! Beno 28,7 bat harina aukin ondoren, eta guztiz 19,5 puntugaz, hemen hirugarren taldien, Araitz eta Enaitz agurtzen dugu. Txalo bero bat! Eskerrik asko eta parte.